eskerrak desaka herriari gaur itzuli honi hasiera emango diolako eta eskerra baita ere ba auzo herri herri hainbat eta hainbat txokotan antolatu den itzuli honen ba partaide guztiei nahikoak ez oraindik guretzako baina pixkanaka eta ibilian bagoa zela urratsak emanez gaur jaso dugu hain justu ba beste 9 euskal preso euskal herritatuko dituztela tartean lesakakoa den Igor Portu. Bueno, bagoaz, zama aritzen ari da. Batean, urriaren bian, arratsaldeko 5 Iruñeko kuadrobientosetik abiatuta, eginen dudula herrialdeko mobilizazio batekin azkeneko uska. Bion artean lortuko dugu. Bilia, preso ieslaritza deportatuen etxerako bidea, animo alta aurrera, eutxi goiari eta gora gutarra.